daude konkista jarraitzen. Espainiak eta Frantziak hainbat gerra eta genozidiorekin desagertu nahi izan gaituzte, baina hemen gaude, bizirik. Gure herria garenean gara. Gogoan dugulako aurretik izan garen guztia eta geure geroa eskutik eramateko gogoa dugulako burujabetzaren bi gogo. Genuena indarrez kendu zigutela gogoan, geure eskutik berreskuratzeko gogoa bizirik. Horrela adierazle kanta dezagun guztiok aldapeko zagarraren doinuarekin bertsoa. Nafarroako zagarra